Bueno, arratsalde on danoi, ongi etorriak UEZiko, iluntzeetako gure plan honetara. Gaurkoan webinar berri batekin gatozkizue, gurekin ditugu Mikel Etxaburu eta Beñat Flores, UEZiko irakasleak eta ikertzaileak biak ere. Biak ere artista eta sortzaileak, eta, justo, webinarra hasi baino pixkatxo bat lehenago, bereiekin berriketaldi bat izan dugu, eta horra aritu gara, biak ere sortzaile izan da, ea nola definituko genituzken, eta Beñaten kasuan, bera momentu honetan, ondo esaten duten Beñat, autoeraginkortasun sortzailean doktoretza tesia amaitzen ari da, amaitze puntuan dauka, eta hortxe dabil buru belarri, eta Mikelentzako ez dugu bilatu definitzeko adjetiborik, orduan, gero berari utziko diogu, ea nola definitzen duen bere burua adierazten eta komentatzeko berak. Hobeto. Hori da. Orduan, pixka bat, hasi baino lehen gaurko webinarrarekin, hemen daukazue chat gela, galderen gela, animatzen zaituztet, bertan parte hartzera, Mikelek eta Beñatek pixka bat, elkarrizketa moduan, edo zaio dinamikotxo bat prestatu nahi izan dute. Orduan, ikusiko nazue, ni ere, stage-era igo eta jeitsi ibiliko naizela, protagonismoa berei dutzen nahi diet, baina, aldian sartuko naiz, galderaren bat luzatzera. Orduan, zuek ere, gauza bera, galderarik izan ez gero, zalantzarik izan ez gero, hausnarketari partekatu nahi izan ez gero, hortxe dituzue, txata eta galderentzako erlaitzak, orduan, bietako batean lasai parte hartu. Eta besterik gabe, Mikeli eta Beñati emango dietitza, gaurkoan, irudimenaren aroa izango dugu izpide, eta batez ere, sortzaile edo sormenaren inguruan jardungo dugu, orduan, ez dakit, hasiko Beñateke igual pixka bat, sortzaile izatea, sormena definitzen? Bai, Mikel, ekingo diot nik, inportazioa zaizu. Sormena azken urtetan oso modan jarri den hitza da, ez? Askotan entzuten da, eta nolabaiteko pixua hartzen ari da lan esparruan eta hezkuntza munduan ere, ez? Orduan, nire galdera da zergatik da, jakina da, badaudela hainbat gaitasun, ez direnak zuzenean lotzen ikasketa espezifiko edo lanbide zehatz batzuekin, eta gaitasun horiei soft skills edo gaitasun biguinak deitzen zaie unibertsalak direlako besteak beste, ez? Orduan, honek esan nahi du ikasketak edo lanbidea dena delakoa izan da ere, modu transversalean presente dauden eta garatzen diren gaitasunak direla alegia. Eta adibide bat ematearren, LinkedInek urtero egiten du zerrenda bat enpresentzat garrantzitsuak diren gaitasun biguin horiek zerrendatzen, eta aurten, 2020 urtean, sormena da lehen postuan dagoen gaitasun biguin hori, ez? 2019an markatu, sormena zegoen lehen postuan ere, eta horrek, tendentzia bat markatzeaz gain, pistak ematen dizkigu sormenak duen garrantziaz edo ematen zaion garrantziaz, ez? Orduan, zer da sormena? Ze sormena definitzea ez da batere gauza erreza eta doktorego tesian zeo zer ikasi balen badet hori da, ez? Hamarkada luzetan ikertu da gai hau eta definizio bateratu eta unibertsal bat aurkitzea ia ezinezkoa dela esango nuke. Horregatik, sormenaz hitz egiten dugunean, niretzat oso garrantzitsua da zehaztea zein alderdi edo dimentsio hori egiten diogun erreferentzia. Eta hemen begirada apur bat, iraganera botako dut, eta kontatuko izuet Mel Rodesek duela orain 60 bat urte,
uste dut 1971 urtean izan zela, definitu zuela sormena modu formalean eta 4 alderdi edo dimentsio bereizi zituen definizio hortan. Orduan, berak sormenaren laupeak izeneko eredua ezarri zuen, eta laupe horiek izango lirateke alde batetik produktua, pertsona, prozesua eta gero testuingurua edo ingelesezko press. Orduan, pertsonari eskaini nahi dizkiot orain pare bat minutu, eta sortzaileak diren pertsonen artean adibide asko ditugu eta guztiok ezagutzen ditugu, ez? Bitxia da, klasean Einsteinen argazkia edo eta Steve Jobsena ikasle guztiek ezagutzen zutela ikustea, ez? Baina, behin Pixarreko buruaren argazkia jarri nien, eta naiz eta gure ikaslek Pixarreko pelikula asko ikusi dituzten, horren atzean dagoen azken arduraduna ez zuten ezagutu. Eta modu berean, ziur nago ikusten ari zareten gehiengok badakizuela zer den Netflix, eta inkluso gainera erabiltzaile zaretela batzuk, baina ez dakizue nor den Netflixeko CEO edo nagusia, ez, momentu hortan. Eta orduan, niretzako galdera interesgarria zen, eta esperimentu interesgarria izan zen ikasleekin hau egitea, ez, zergatik gertatzen da, zergatik ezagutzen ditugu Einstein edo Steve Jobs eta ez ditugu ezagutzen nor dauden Pixarren atzean edo eta Netflixen atzean. Badagoelako sormenaren inguruan mito bat non irudikatzen den pertsona sortzailea genio bat balitz bezala, ez? Eta hauek dira Einsteinen eta Jobsen irudi tradizionalak, ez? Gizonezko genio miresgarri hauek. Orduan, iruditzen zait badela garaia ikuspegi honekin nolabait amaitzeko eta sormenari beste zilegitasun bat emateko ez diolako mesederik egiten. Einstein eta Jobs bezalako pertsonekin alderatuko bagenu gure burua ez ginateke onik aterako, ez? Eta ez genuke gure burua sortzailetzat sekula hartuko. Horregatik komeni da argi edukitzea, eta orain 3 ideia azpimarratu nahi ditut, alde batetik sormena ez dela esfortzu individuala, bai? Eta badakit ziur nago Mikelek honi helduko diola beranduago. Orduan, badago indar handia duen mito bat, eta da, hori, sortzailea dela genio bakar bat, ez? Eta nire ustetan errealitatea oso bestelakoa da. Zergatik? Ideia sortzaileak kasurik gehienetan taldean edukitzen direlako. Bai, hori unibertsitatean egunero ikusten dugu. Eta unibertsitateaz gain, Pixarrek, Googlek, Applek eta puntako beste erraldoiek ere komunean duten gauza harrigarrienetako bat da, hain zuzen ere oso egitura ez jerarkikoa jarraitzen dutela eta langile guztiek ekarpenak egin ditzaketela, bai, horrela funtzionatzen dute taldeka eta hori da bultzatzen dena. Orduan, erakunde hauetan edo ente hauetan modu paraleloan 10 proiektu garatzen dituzte horregatik, ez, sormena bultzatzeko. Eta orduan, horrek erakusten du proiektu sortzaileak ia beti kolaboratiboak izaten direla eta talde egituratan sortzen direla. Azpimarratu nahiko nuken, bigarren ideia da, pertsonak direla ideiak baino garrantzitsuago. Bai, ideiak pertsonengan sortzen dira. Ondorioz, pertsonak baino garrantzitsuagoak gara, ideia baino garrantzitsuagoak gara pertsonak. Gehieno pentsatzen dugu, ideiak hortxe daudela osaturik, nonbait borobilduta, inoiz harrapatuko zainez, eta abeslari ezagun batek esaten omen zuen, berak ez zituela kantak sortzen, baizik, eta hitzak hor nonbait airean zeudela, eta berak inspirazio unetan harrapatu egiten zituela, ez? Jakin badakigu ideia sortzaileak 10 edo 100 erabakiren emaitza izaten direla, eta gehienetan dozenaka lagun daudela horren atzean, ez? Orduan, pertsonak balin badira, eta hori defendatzen badugu, ez? Ideia baino garrantzitsuago, pertsonen arteko zintzotasuna, konfiantza eta harremanak zaintzea ezinbestekoa da sormen kolektibo horren mesederako, ez? Eta talde baten arrakasta, ez da horren beste sortutako produktua, baizik eta talde hori osatzen duten pertsona horien erlazionatzeko modua. Eta, hirugarren ideia bat ere azpimarratu nahiko nuke, eta da sormen kolaboratibo horren helburua ez dela sormena per se, ez? Pixarren, ikusentzunezko komunikazioa ikasi nuen eta kutsatuta nagotan ere terrenora eramango dut gai askotan. Orduan, Pixar oso adibide egokia iruditzen zait eta askotan erabiliko dut. Pixarrek edo beste ekoiztetxe batek beti dauka helburua, ez? Historio bat kontatzeko eta urrunago joan da inkluso benetan emozionalak diren mito batzuk sortzeko.
Orduan, sormenak ez du narrazioa eramaten baizik eta pixkat alderantziz da, ez? Narrazioak idatzen du sormena. Eta horregatik, nire ustez desmitifikatu egin behar dugu hori, ez? Zergatik, ezin zaiolako klase bati, ez, ikasle talde bati eskatu, joan zaitezte horra kanpora eta izan sortzaile, ez. Sormena bitartekari bat da, eta galdetu dezaketez, nola egiten da, ez, nola ateratzen gara horra kanpora eta izaten gara sortzaile. Askoz ere eraginkorragoa da nire ustez, egin nahi den horren helburuan eta audientzian edo, iritsi nahi den horretan pentsatzea, hau da, bidali nahi den mezu horretan zentratzea, eta ikaslei nolabait gonbidatzea, ez, arriskuak har ditzaten. Eta Mikel hitza eman baino lehen, sormenaren bigarren dimentsio batez hitz egin nahiko nuke orain, bai, pertsonaz hitz egin dut, eta ekoizpena edo produktua azaldu nahiko nuke orain labur-laburrez. Oro har, onartzen delako ekoizpen bat, izan ideia, produktu, zerbitzu bat, edo dena delakoa, sortzailea izango dela bi ezaugarri nagusi betetzen dituenean. Bata, ezaugarri bat da berritzailea izatea, bai, berritzailea, bakarra, inglesez novel kontzeptutik eratorritako izaera da. Eta orduan, egileak sortzen duen hori berria izan behar da, beretzat, edota existitzen diren bi edo gauza gehiagoen arteko lotura berri bat egingo du egile horrek, bai? Orduan, badakigu zerbait berria sortzea ez dela erreza, eta agian guri bururatu zaigun hori munduko beste punta batean dagoen inorri ere bururatu zaio. Horrek esan nahi du dagoeneko gure ekoizpen hori ez dela berria? Galdera bota egiten dut eta gero eztabaidatuko dugu. Bigarren ezaugarria da, bata berritzailea, bigarrena da esanguratsua izatea, ez? Berritzailea izateaz gain gure ekoizpen horrek balio bat izan beharko luke. Gizartearentzat esanguratsua izango den zerbait eta nolabaiteko ekarpena egingo duena. Demagun sortzen dugun hori berritzailea dela bai, baina ez du inolako funtziorik betetzen. Definizio horren arabera ez litzateke sortzailea izango. Dena den, eta hau ere oso eztabaidagarria da, historian zehar askotan gertatu izan da, ez? Zerbait, ez dela sortzailetzat hartzen egin den garaian, garai hortan edo testuinguru hortan etzelako egoki ikusten kakotxa artean. Eta esate baterako, Van Goghen margolanak ez zituzten aintzat hartzen edo baliotsutzat hartzen artista hil eta urte desente pasazirenera arte. Baina gainera, gertatu daiteke horrez gain, urteetara, gizarteak esaten du, hau sortzailea da. Baina gertatu daiteke guk geuk ideia bat dugula, guretzat sortzailea dela, eta guretzat bakarrik izango dela, bai momentu hortan eta bai etorkizunean ere baliagarria. Eta gure egunerokoan egin ditzakegu guretzat oso sortzaileak diren gauzak, ez? Berriak eta balio bat dutenak. Arazoa da, normalean, eta definizio horren arabera, ekoizpen sortzaileak esan dugu dela balio bat izan behar dutena, eta gizartearentzat esangura bat. Orduan, guretzat bakarrik balin baduten balio hori, ez da sortzailea, eta hemen ja, pixkat, pelota Mikeli pasa nahi diot, eta eztabaida bera jarraitzeko gonbita egingo diot. Apa, baina. Eta, supuestamente, beste aldean zaudeten zubedanok, bai? Nik uste du badela, bada esanguratsua, eta ez dakat inolako zalantzarik, ez? Norberari zeo zehar eskintzen dion hori, lehendik sormen prozesua, lehen egotetik edo lehen zegoen egoera hortatik, sormen prozesuak eramango duen beste egoera berri batean, berarentzako bada aporte bat. Sormen prozesuetan bilakera prozesu bat ematen da. Eta dozein sormen prozesuan, lehen sormen prozesua hasten zaren unea, bidea, eta bukatzen duzunean, bukatzen baldin baduzu behintzat, hor gauza pasatzen dira. Eta gauza horiek, seguruenik, nahiz edo trascendentzia handiagorik ez euki kolektiborako edo gizarterako edo norberarentzako badauka, neure ustez, bai? Eta uste hori elementu importantea dela. Izan be, kolektibidadeak sujetoz hornitzen dira. Egia da be, gero sujetoa be, kolektibidade horrek edo martxa horrek bebai ezaugarritzen duela, osatzen duela, aberasten duela, egiten duela ere bai, ez da? Baina nahi du pentsatu pertsonengan inbertituta kolektibidade osasuntsuagoak sortzeko aukera zabaldu egiten dela.
Oia nire ustea bote prontoan, bai? Eta gainera hemen, egia esango gaude, ez? Elkarrizketa bai gaude moduan gaude peinat, eta horrek postera, bai? Oso ondo, bai? Gustora nago. Hor, batek esate ban, ez da? Etorkizunak emozionatzen ez balin bazaitu, seguruenik orainaldi ekibokatuan zaudelako izango da. Nik uste dut etorkizunak emozionatu egin behar gaituela. Eta ez bagaitu emozionatzen, benetan, begiratu egin behar dugula, zergatik ez gaituen emozionatzen. Eta seguruena esaldi honek bere atzean badauka karga simboliko oso potente bat, ezta? Eta adierazten dizuna, ostras, zure gaur eguneko egorak zauden horrek, zauden tokiak, ez barin bazaitu aurrera begira proiektatzen, seguruenik zauden toki hori eraldatu behar duzu. Nora noa horrekin? Horrekin noana da, nik uste dut, baiestapen guztiz oinarrizko edo alraz batera, ezta? Eta da, sortzailetasuna biologikoa da. Beraz, danok gara sortzaile. Naiz eta gizarteren 90% esango duen ez dela bera sortzailea. Zergaitik, sortzailetasuna lotzen delako arte disiplinetara. Hori da sortzailetasun mota bat, bai? Eta oso gainera be, asegarria, ederra, lehu zen beste adjetibo ipin genie saioke horri, ezta? Baina sortzaile izatea, sortzaile perspektiba, sortzaile zena eta garra individuala da. Hortik abiatzen da, bai? Biziraupenerako behar dugun elementu ezinbestekoa da. Eta sormena gainera be, neure ustez, konturatuko zaren moduan baina ni, bizkat, baiestapen akademikotatik horrez, erpinean kokatzen az, ez? Eta gehiago saiatu naiz diskursa josten pulsioetatik edo beste parametro batzutatik, ez? Igual osagarri egiteko bion arteko ikuspegiak, ez? Ni uste dut oso osagarria direla eta uste horregatik oso ondo konpontzen eta konponduko garela, ez? Osagarritasun hori reala eta benetakoa delako, ez? Sortzea, definizioz, bada mundua kolokan jartzea. Ze mundu, handi txiki ertain zaudena, dana dalakoa, baina hori bera kolokan jartzea da. Eta mundu bat, berniz eta mainakoa, kolokan jartzen duzunean, ezinbestekoa da arauak apurtzea. Hori klabea da. Eta arauak apurtzeko, derrigorrez egin behar dena da desikasi. Desikaziz arauak apurtuz, realidade berriak sortu, geure mundua kolokan jarriz. Zer sortzen duzunean, desberdina, barria, ez zaude leku berean ja. Beste nonbaiten zaude, beste zeo zer daukazu. Badiotzut, hau igo genezake goiko parametrotara edo txiki-txikitara, norbenea eremu pribatura edo kolektibora nahi duzune olakotara, ez da. Sormenak, hor, esan duzu, posiblea, zer da posiblea, gizartean, gure gizartean, gure herrian, gure buruarekin, zer da posiblea den hori, zer da egin genezakeen hori. Eta galdera, eta nork esaten du zer den posible eta zer ez den posible. Nork ipintzen du parentesia, non parentesia horren baitan mugitu behar garen, eta sormena be parentesia horren baitan ulertu behar den. Eta nik galdetzen dut, ostras, igual nire parentesiak, nire logikak ez dira orain daudenak, eta zergatik izan behar dira, seguruenik badago erpinetan, eskinetan badago bizitzarik, seguruena. Parentesi horietatik, posible den horretatik, haratago, imposible dela esaten dizunaz, nobatzen dizu, beina, ingo dut hori imposiblea da, zergatik da imposiblea. Ez delako posiblea, eta nor dino zer den posible eta zer ez den posible. Nik uste dut, mekanismo horietan, sortzaile izateak edo sortzailetasunak eraginkortasun brutala daukala. Eta gaina nik sinesten dut ertzetan. Sinesten dut ertzetan noizbait erdigune bilakatzeko modukoak direlako. Eta horre ematen dira katarsiako emateria aldaketak. Askotan, posiblea den mundu hortatik haratagoko realidadea josiz, amestuz eta garatuz sortzen dira transformazio, uste dut, politiko, sozial, ideologiko, kultural, potenteak, ez da. Beraz, sormena, argi dago bentsat ez dela, ez diskurso bat, ez pose bat. Badaude batzuk, diskursoan da posean daudenak, baina hori ez da sortzea, diskursoa eta posea, ez besterik. Finean, sormenik ez dago amets egin gabe, eta ametsik ez dago sormenik gabe. Batak bestea behar du, eta neure ustez gaude hitz egiten, barne askatasunaz gaude hitz egiten. Horrekin daukaz erikusia sormena, barne askatasunaz, non, beira, non demagun, kartzelan aske izan zaitezken, eta kalean, zure buruaren kartzelari izan zaitezken. Parametro horietan hitz egin da,
Ni nire lehenengo liburua kartzelan egin nuen. Eta kalean, haien, zenbat aldiz giltzapetu dudan neure burua. Zenbat aldiz giltzapetu dudan, bai? Zenbat ezin. Beraz, nik uste bada barne askatasun, barne pulsio, barne horrekin, ez da? Eta horretarako, seguruena, sormenerako teknikak eta baino gehiago atmosferak, edo giroak, edo baldintzak subjektiboak eta objektiboak, da seguruna landu beharko genituzkenak, ez da? Eta hor, elementu oso importante bada, norbere buruarekiko konfiantza. Eta norbere buruarekiko konfiantza daukagunean, horrek eramaten gaitu besteekiko be, konfiantza eduki besteak be, maitatzera, besteekin batera lan egiteko bideak jorratzera, eta norberekiko konfiantza oso importantea da. Eta hortik aurrera motorra pasioa da. Gero ausardia behar da, ze eskemetatik ateratzea be exigitu egiten du sormenak, eta oso elementu importantea dela, imaginazioa funtsezkoa da, eta gero noskik gauza guztietan bezala saiatua izan behar da. Norbait musen zein baldin badago egon daiteke zain nahi duen beste denbora, espetira existitz. Lana eta lana eta lana. Baina horratzean dagoen txip hori, ez da? Flaubertek idatzi zuen behin, ez da? Esan zuen, basi joan aita eta alaba, eta alaba jauzi egin zen, ez da? Korrikasi joan eta jauzi egin zen, akeston kastaino hartu zuen, eta joan zitzaion aita eta esan zion, baina alaba, zergatik ez duzu egan egin. Eta alabak erantzun zion, zergatik bestek barne egiteko nitaz. Norbere buruarekiko egoak baditugula, dena delako ezaugarretakoa, baina baditugula, eta egoak beti egan egiteko direla, sinestea, uste dut sortzaile izatearen, sortzailetasunaren elementu importantea da. Eta hasierako noa, sortzailea danok gara, eta hori maiuskulan dinot, danok ez gara izango dantzariak, eta danok ez gara izango idazleak eta antzerkilariak, ni falta que hace. Baina danok egingo gara bizi, eta bizitzan aurrera egiteko sormena ezinbestekoa da. Parkatu, igual lehenengo galderan luze joan zaitu, ez? Gehiago luzatu genezake, Bai, nik uste sormena bera definitzen bakarrik ere, ja luze jode ikigula, baina igual, pixka bat gaur eguneko testu ingurura ere ekarrita eta bizi dugun, azkeneko hilabete hauetan ikusita, nola aldatu zaizkigun bizitzak eta egun batetik bestera aldaketak hartu duen dimentsioa ikusita, zein papel jokatzen du sormenak zuen ustez gure realitatean, gure bizitzan? Zentzu hortan, bizi ditugun garai hauek interesgarriak dira eta aztertzeko asko ematen dutenak, ez? Azken hilabetetan gure bizitzak argi dago goitik bera aldatu egin direla, gure eguneroko jarduna, egiteko modua, dena hankaz gora jarri da eta errealitate berri bat eraiki berri izan dugu. Lan egiteko espazioak sortu behar izan ditugu etxeetan, esate baterako, aisialdi forma berriak asmatu dira azken hilabetetan, hor ikusi ditugu inguruan kirola egiten zuten askok bilatu dutela modua etxe barruan, ez? Kirola egiten jarraitzeko, edota bizilagunekin aisialdi partekatuak eraiki dituzte leihoetatik. Ez, orduan, nire galdera, ze gertatu da hemen? Pentsatzen dut, ariketa oso interesgarri bat egin behar izan dugula, eta da, egokitu egin behar izan dugula gure bizimodua mugatuta ikusi dugun errealitate batera edo egoera batera, ez? Eta momentu hauek aukera ezin aproposagoak izaten dira sormena sustatzeko nire iritziz. Orduan, honen evidentziak naturan aurki ditzakegu animaliak, landareak, bakteriak, eta bizirauten duten espeziak dira inguru girora hoberen egokitzen direnak, eta hau aspaldi zioen Darwinek, ez? Orduan, niretzat sormenak asko dauka egokitzeko gaitasun horrekin, ez? Zerikusi eta lotura zuzena dauka. Eta historiak erakusten digu sormenak albidetutako egokitzapenerako gaitasunak zenbait erakunderen etorkizuna markatu izan duela ere. Esate baterako eta ikusentzunezkoetara jo, beste behin adibide batzu jarriko ditut, ez? Kodak enpresa, paperezko karrete iraultzaile
ura merkaturatu zuen 19. mende amaieran, ez? Eta horrek betirako ordezkatuko zuen, ordura arte erabiltzen zen kristalezko xaflatxo hori, ez, kameretan jartzen zen argazkiak egiteko. Urteetan Kodak izan zen bere alorrean monopolioa zeukana, ez? Eta 2012an porrot egiten du batean. Zergatik gertatzen da, ez? Ez duelako lortu argazkigintza digitalera egokitzea. Orduan, 2012tik aurrera erakundearen birrantolaketa prozesuan dabiltza, baina norabidea eta iparra aurkitu ezinik. Eta orain, beste adibide bat jarriko ez, adibidez, Lego enpresa. Lego enpresa duela 100 urte sortzen da Danimarkan, okerrez banago 32. urtean, eta hasiera batean, hau behar bada batzuek ez dakite, baina zurezko jostailuak egiten hasten da Lego, baina handik 21 urtera, 50. hamarkadatik aurrera plastikozkoak egitera pasatzen da eta hortan espezializatzen da, ez? Hortaz dira ezagunak gaur egun. Bueno, 2000. urtera iritsi baino lehen, 98an, hor lehen aldiz, historian galerak ditu erakunde honek, eta 2004. urterako ja, uste dut, 300 milioi euroko zorra zuela edo antzeko inguru hortan. Orduan, ze gertatu zen urte haietan Legon, ez? Ez zutela aurreikusi aurrentzako beste enpresekin eukiko zuten lehia gogorra, ez? Merkatu hori nola diversifikatu egingo zen, eta momentu hartan, itzindaria izaten ari zen bideojokoen merkatua sartzen ari zen oso modu indartsuan. Orduan, Legok oso gauza interesgarria egin zuen eta izan zen, bere marka izaera berrasmatu egin behar izan zuen. Orduan, zer egin zuen, besteak beste, jostailu kolekzio esanguratsuenak, bere historian arrakastatsuenak izan zirenak, berriz ere eskaini zituen, baina publiko objektibo hori aurrak izan beharrean, batean ja helduetara pasatzen da. Orduan, hor identitatean beste buelta bat ematen dio. Eta horrez gain zer egiten du? Warner Bros. Erraldoiarekin akordio bat sinatzen du film luze sorta bat ekoizteko. Orduan, marka horren identitate berri hau edatu egiten du oso modu masiboan eta publiko zabal bati iristeko moduan, ez? Orduan, 2015erako Lego munduan salmentak gehien zituen jostailu enpresa bihurtu zen berriz ere. Beste adibide bat jartzearren, berriz ere ikusentzunezkotara etorrita. Hau, behar bada ez dute asko jakingo, baina Netflix, 97. urtean sortzen da DVD alokairu zerbitzu gisa. Gainerako bideoklubekin alderatuta ze balio erantzi eskaintzen zuen Netflixek. DVD horiek bidaltzen zituela postaz. Baina Netflix baino lehenago bazegoen jada oso ezaguna zen beste bideoklub sare bat, Blockbuster izenekoa. Behar bada entzuten ari diren batzuk ezagutuko dute edo. Orduan, hau existitzen zen Netflix baino 12 urte lehenago. 2000. urteko hamarkadan ze gertatzen da, teknologiaren iraultza datorrela oso modu agresiboan, ez, internetaren edapenarekin, eta ze gertatzen zaio Blockbusterri eta Netflixi, Blockbusterri gertatzen zaiona ez dela teknologia berrietara ondo egokitzen. Eta horrela, 2010. urtean ofizialki porrot egiten du. Netflixekin ze gertatzen da ordea. 2007an, hau da, sortu eta 10 urte beranduago, garai eta teknologia berrietara egokitzen dela eta DVD-ak banatzeari uzten dio streaming bidez edukiak eskaintzen hasteko. Orduan, hortxe dago bien arteko desberdintasuna. Biziraupena markatuko duen estrategia sortzailea da berrasmatzea, identitate berri bat sortzea eta inguru berrira egokitzapenarekin asmatzea. Eta berriz ere pelota Mikeli pasatuko diot. Bai, oso interesadote. Gustora nago entzuten, Nigatik jarraitu beharko zenuke, falta den denbora guztia benetan, Eta uste gainera arrazoi oso daukazula, ezta? Sormenak balio du egokitzeko ere, ezta? Baldintzetara, egoeretara egokitzeko, oso egoera jakinean gaude, birusa dela eta ez dela, eta sormenak balio du, ezta? Norbere burua egokitzeko, norbere kontestuak egokitzeko realide berri horretara. Baina seguruenik sormenari soilik hori esleituko bagenio, bere potentzialaren zati bat baino ez genuke aintzat hartuko, ezta? Hori hala izan da,
niri gehiago gustatzen gazta, baina ez garetu zergatik, baielako, bai, neuri gehiago gustatzen zait, bai, eta hala itortzen dut. Pentsatzea da sinestea, sormenak egokitzetik haratago errealitate berriak sortzeko balio duela, bai, ezta? Oda, transformatzeko balio duela. Ze galdera da, ez? Eta igual lehengo hasierako satira ere bueltatzen az. Claro, baldintzetara egokitu, eta nik galtzen dut, bai, norki pentsaitu baldintzak. Bai. Baldintzak zer dira, konbentzio sozialez ipin ditugunak, batzu bai beste asko ez, gehienak ez. Bai? Eta beraz, nire geratzen zeidan zer da, beste batzuek ipintzen duten baldintzetara egokitzea, bai, neurri batean bai, baina pentsatzen dut ardura daukadala, eta janeta zitzen dut, bai, ez dut beste inortez zitzen, bai, ardura daukadala, ados ez, gustora ez, desegoki irizete eskidan errealitateak transformatzeko sormena baliatzea, bitarteko eta arama moduan. Bai? Eta nik uste dut hori dela, kriston potentziala sormena bera daukan, eta da, amets egitearena. Errealitate berrietarako, gauza berrietarako, eta norabide hortan markatzea. Lehen eupatu moduan, imposibleetan, sinestea, kakotxartean, sinestu balin baitek ez gozetan, ez da? Baina imposibleak aintzat hartzea, eta ez soilik posibleak. Eta ez nago ditziten hainbeste utopiez, eta ez, egia da utopiek eta helburu handiek eta norabidea markatzen digutela, baina egiten gaituena, nire ustez, bidea da. Ni konbentzi dut nago bide garela. Bideak egiten gaituela, eta guk ere egiten dugula bidea. Eta bestea argi bat dela, ez? Norabide bat, olako bat ez, norutz eramango edo nahi duzun joan. Ze gainera be, helburu egitara iritsi baino lehen hartu lasai, ze helburu transformatu egiten da. Transformatzen da, norbera transformatzen delako ere bai. Eta nore perspektiba aldatzen direlako orduan. Helburu handiak egon behar badira be, eta egon behar dira bai ala bai, seguruenak egiten gaituena helburu txikiak eta bideak dira. Guk egiten dugun hortan bertan, ez? Eta egoera hontan, parentesiak, ez? Posiblea den hori gero eta estuago, gero eta konstrinituago gaude, ez? Gero eta txikiago, gero eta estuago gaude. Eta gehiago estutu daiteke, askoz gehiago estutu daiteke. Baina mentanok amesten duguna da, herri bat, gizarte bat, bizitzeko era bat, esain estua, desente zabalagoa baizik. Eta nik uste sormena horren zerbitzura ipintzea detaile bat izango litzatekela. Nik uste jende asko ipintzen du, asko kaso, egunerokotasunean eta baita behian modu kolektiboan eta olakoan, ez da. Lehen esan dugun moduan be, azken finean, sormena badelako pertsonek eta herriek eta komunitateek, txiki edo handiek, norbere singulartasun propioa izateko eskubide hori, ez? Eta hori aldarrikatzeko hori ere badela, ez da? Non egoerak, izaerak, errealitateak geure ikusmiratik ikusiko ditugun, irakurriko ditugun, ulertu eta transformatuko ditugun. Hori guztia egiteko, sormena uste dut oso elementu potentea dela, ez? Eta gainera be gaur egun bizi duen egoera hain konstrenitu, hain estu, hain posiblea den hori gero eta txiki, hortan, imposiblearen eremua asko zabaltzen da. Eta ni imposiblearen eremuak asko apasionatzen hau. Konbentzutan agolako imposiblean eremuan dagoela, etorkizun desberdin bat, berri bat dagoela. Pazientzia hartuta eta lasai hartuta, Eta erroko lanketak eginda, baina imposiblea posible bihurtuz. Ez ditzadek lego galdiz izango, Hemen gauza berria normalen beti imposible dira, gero dira posible egiten direna. Baina nik aldarrikatzen duena da, imposible den horretan, fedea eukitza, konfiantza euki, fedea ez, konfiantza eukitza. Noizbait, egunen batean, hori erdiguna eraman eta eraldaketa prozesuak olako itean. Gero, izan du, herri moduan eta barrean, ez? Eta, luze hitzen genezak eta denbora gaurrena bat ezin dugu, ez? Pena da. Baina, herri moduan, batzutan herri moduan eta hitz egitea, eta kolektibo modu hitz egitea eta benetan batzan gordina da, ez? Gu gure herrian ez gara izan kapaz gure artean adosteko zorion azuri ere ez. Baina, zorion azuri, zuk eta nik diferente kantatzen dugu. Fijo, eta ez dugu egingo orain proba. Bizkarrituko geratuko litzatekelako. Baina konbentzi dutan nago desberdina abesten dugula. Baina atzetik norbait izan dit, ez? Mikel eta adostu behar ote daba. Eta erantzun argia da. Ez dago zertan adostu, hombre. Zergaitik, importantena ez delako zer kantatzen duzun, zer esan nahi duzun baino. Ni pentsatzen dut, gauzak sortzeko modu kolektiboan, esaten den horretatik, atzean dagoen, esan gura horretara igaro beharko inatekela, eta esan gura horrek
markatzen duela benetako funtsa, ez da? Zu norbait zoriondu nahi balin baduzu, berindazelan kantatzen diozun. Zoriondu nahi duzun izate hori da garrantzitsu. Ez du, olako elementu, olako palanke, sormena elikatzen dute, eta sormenari dimensio oso potente bat ematen diot, ez? Eta azken adibidetxoa dipiniko dut, bai? Nik ikasleekin badokate, bueno, hortaz hitz egiten duanean eta, badokan maniatxo bat, eta maniatxo bat da, eskatzen diet, orain ez dugu egingo, ezta? Bestela egingo nukeen gustora, baina, bueno, ez dugun elkarri ikusten besteak eta, ezin da egin, ez? Baina, eskatzen diet, 30 segundutan tita batean lore bat margosteko. Bai? Lore bat. Eta denek, karo, irakasleak eskatu balin baizu, normalen dana, egiten dute, ezta? Danak haien loretxoa egiten dute. Ni jasotzen dut, hitz egiten dugu sormenari buruz eta gauza askori buruz, eta ero berratzen dute klasen azkenean. Eta aranon konturatzen izena da, 32 lagunei, 32 pertsonei eskatu balin badiet lore bat margosteko, 32-tik 28 margaritak direla. Claro, horrenatzen irakurketa oso potente badago. Galetzen, zergatik dira margaritak, eta erantzuna beti dira bardik, ez? Errezena delako, harinena delako, ez diatelako berakutzi lorerik margosten, baina zenbat ehundaka mila lore mota diferente daude. Zeran da posible loreak, hain anitzak, hain diferenteak, hain beste, oraindik ez dakiguna zenbait dauden ere. Eta egunero barria deskubritzen dituztenean. Zeran da posible gure perspektiba hori Soli Margarita batera olako egitea. Egia esan badoka berindargunea ere bai, Eta zein da indargunea, naiz ez dana margaritak izan, margarita guztiak diferentea direla. Eta hori azpimarratu egin behar da. Egia da margarita talde bagarela, seguruena. Eta eguan nahiko dela margarita izatea, jode. Baina egia da ere, eta hor dago potentzia, hor dago aukera, egia da ere margarita bakoitza margosten dena, diferentea dela bata bestearengatik. Eta hortan margarita desberdin horretan konfiantza izanik, konbentziutan nago lora sorta, bikain bat jaso genezakela, ez da? Nik uste dut olako gauza direla, egoera hontan bizkat potentziatu, bultzatu eta jokez, eta hitz egin marko denukenak, hori ematen direk. Denborak aurrera doaz, eske teorian ja, lastara maitu behar benuke. Bixidea dira. Banatuz berriz. Baina. Ez pentsa hemen diskurtsoa etetean datorrenin, bezik eta aurretik ja eskimatxo bat prestatuta genukelako sartzen ez. Pixka bat igual 3. blokeari ekiteko eta gero galderetarako edo ere tartetxo bat uztearren. Pixka bat gaurko webinarraren eskaera ere, hezkuntza berrikuntza zentrotik etorrita, goazen sormena eta hezkuntzaz hitz egitera, ez dakit. Ze hausnarketa, ze pentsamendu etortzen zaizkizue gai honen inguruan? Nik uste dut, lehen komentatu dugu, Mikelek ere azpimarratu du, jakin badakigula, sormena dela gizabanako guztiok gure baitan jaiotzez dugun gaitasun bat, gure barruan dagoela eta mundu guztiak garela sortzaile, bai? Dantzari izango ez garen bezala, sortzaileak bagara. Eta gaitasun hori muskulu baten antzera landu eta areagotu egin daiteke, prozesu egoki bat jarraituz gero, ez? Orduan, nik uste dut orain milioiaren galdera dela eta nola lantzen dugu sormena, zein da prozesu hori, lantzeko prozesu hori. Eta, nik ariketa bat egin behar izan dut tesirako oso ondo etorri zaitena, asko irakurri de sormen prozesuaren inguruan, eta, pixkat, iruditu zait, pertinentea zela audientziarekin ere konpartitzea, ikerketa horiek esaten duten labur-labur, titular bat eta da, oso gai gogorretan sartu gabe, baina jakina da, gure garuna bi hemisferiotan banatzen dela, eskuinekoa eta ezkerrekoa, eta orduan, orain dela gutxi arte, sailkapen horrek esaten zuen, ezkerreko aldea pentsamendu logikoaren arduradun zenean, eskuineko hemisferioak pentsamendu sortzailea kontrolatzen zuela, ez? Mikelek lehen aipatu duen imposible eta posible hori, ez? Imposible hori asko lotu da garuneko eskuineko hemisferio horrekin. Sormen prozesua oso prozesu komplexua dela frogatuta dago, eta azken urtetako ikerketen emaitza kontraesankorrek
iradokitzen dute ez dela ere oso justua sormena garuneko alde bakarrik atribuitzea, ez? Orduan, zuzenen litzateke esatea ezkerreko hemisferioak pentsamendu mota konvergentea agintzen duela eta eskuinekoak aldiz divergentea, bai, divergentzia eta konvergentzia. Ez sormena eta logika. Horiek lirateke termino egokiagoak. Orduan, divergentea ez da sormenaren sinonimo, nahiz eta askotan baliokidetzat hartu diren, eta horregatik esaten dut sormen prozesuak bi pentsamendu moten beharra daukala. Gogoratu, hasieran esaten nuela, ez? Produktu bat noiz hartuko du sortzailetzat. Bi atributu edo bi ezaugarri betetzen dituenean, ez? Berria denean eta egokia. Garuneko zea honek oso ondo enkajatzen du hortan, ez? Zeatik, garuneko eskuineko aldeak erantzungo liolako, ideia berritzaile sortze alde horri edo atributu horri, eta ezkerrekoak aldiz, egokitasun horren bila joango litzateke gehiago. Ez, orduan, nik uste dut, hezkuntzan, saiakera desberdinak daude sormena lantzeko, eta nik uste dut, prozesu arrakastatsu bat aurrera eramateko pixkat kontutan hartu beharko lituzkela bi alderdi hauek, ez? Bakarrik divergentzian oinarritutako prozesu bat diseinatzea eta hortan trebatzea ikasle baizik eta divergentzia eta konvergentziaren arteko oreka bat bilatzea eta horren araberako diseinu prozesu bat diseinatzea. Bai, orduan, proiektu sortzaile konplexuetan hasten direnak, prozesu, badakite ez, edo badakigu prozesuaren punturen batean galdu egingo garela. Horregatik, bidaiaren une zail eta ilun horietan aurrera egiten laguntzeko, prozesu espezifikoak ezagutzen garrantzitsua da. Eta hori da nik uste dut hezkuntzak duen erronka handienetako bat, eta gure egin behar garrantzitsuenetako bat, ez? Eta uezin, saiatzen gara sormena lantzeko estrategia desberdinak bilatzen, apustu desberdinak egin ditugu, eta haietako bat da, eta niri behar bada tesiagatik hurbilenen jotzen didan prozesuetako bat da design thinkinga, ez? Design thinkinga bezala, beste prozesu asko daude. Hau da haietako bat, ez? Eta design thinkinga, hola labur-labur azaltzeko, Stanfordeko unibertsitatean sortzen da, ingenieritza mekanikoko ikasketen alorrean, hain zuzen ere, 70. hamarkadan, eta, prozesu edo metodologia honen helburua da erronkei erantzun berritzaile bat ematea, ez? Eta horretarako jarraitzen duena da 5 faseko prozesu gidatu bat edo metodologia gidatu bat da, ez? 5 fase divergente eta konvergente uztartzen dituena. Bai, ez daukagu denborarik design thinkinga zer dena azaltzen hasteko, baina, gola labur-labur, faseen izenak empatia, definizioa, ideazioa, prototipazioa eta test fasea lirateke. Eta, tesiak eman didan gauza onenetariko bat izan da, precisamente, Stanfordera joateko aukera, design thinking edo sormena lantzeko prozesua nola aplikatzen den, nola implementatzen den ikusteko, ez? Orduan, hori saiatzen gara gure fakultatean egiten ere ikasleekin, eta metodologia gidatu honen bitartez, euren sormen gaitasuna sustatzen saiatzen gara. Bai, horretarako, iruditzen zait oso aproposa edo oso prozesu hori eukitzea garrantzitsua den heinean, ezinbestekoa dela testu inguru, eta honekin pixkat laburbilduko nuke sormenaren 4 dimentsio horiek, testu inguru irraztaile bat edo dagoela bermatzea, ez? Orduan, niretzat ikasgela esperimentaziorako eta jolaserako espazioa izan beharko litzateke, bai? Zergatik? Esperimentatzeak piztu dezakelako ideia bat, berriz ere ikusentzunezkoetara etorrita eta barkatu, urrunetik geratzen bazaizue alorrau, Pixar bezalako ekoiztetxeetan ohitura daukate, ez? Talde txikitxoak lanean jartzeko film laburrak egiten, ez? Asko ezagutzen ditugu egin dituzten produkzio handi horiek, baina film laburrak ere egiten dituzte, eta film labur horien funtzioa zein da, precisamente hori, talde txikiak lanean jartzea, areazko jolaserako kutxa bat izango balitz bezala,
Zergatik askotan esperimentatzeko aukera horrek ez dauzkalako produkzio handi batek eduki ditzakeen trabak, mugak edo eta zailtasun horiek, ez? Orduan, proiektu txiki asko egiteak aukera asko zabaltzen ditu sormenari dagokionez. Bigarrena testu inguru erraztaile hori sortzeko hezkuntzan, niretzako ezinbestekoa da akatsak emateko baimena edukitzea, bai? Eta esperimentazioak esan nahi du uneren batean gauzak gaizki ateratzea oso litekena dela. Bai, eta arriskuak hartzeko apustua egin nahi badugu, akatsak egiteko baimena eman behar diogu lehenengo gure buruari, eta gero gainontzekoei. Orduan, pertsonak hasi egiten gara, askatasuna dugunean gauzak gaizki egiteko. Eta honekin ez dut esan nahi, inondik inora gauzak nahita egin behar ditugunik gaizki, baizik eta gauzak gaizki ateratzea prozesu sortzailearen baitan dagoen zerbait dela. Eta horregatik modu natural batean onartu eta kudeatzen ikasi daitekeela. Eta hori da gure egiteko oso garrantzitsua. Eta, bueno, azkenik, hirugarren ideia garrantzitsua eta azpimarratu nahiko nuke, eta da, niretzat feedbackaren garrantzia azpimarratzea, ez? Feedback kritikoak ez du sormena akatu beharrik, eta askotan beldurra dago, ez? Zentzu hortan, konfiantza eta gardentasuna dauden ingurunetan, feedback kritiko batek pentsamendu sortzailea auspotu dezake. Nola? Feedback kritikoak bikaintasunerako aukera ematen duelako, ez? Eta badago hemen ideia gako bat nire ustez, eta da aldi berean ikasgelara ekartzea erronka bat izan daiteken, eta da taldeek zintzotasuna estimatu beharko lukete. Eta hau, nik klasean ikusi dut, eta uste dut nik bezala, beste irakasle askok ere modu berean ikusiko zutela, ez? Ikasleek asko ikasi dezakete irakasleen gandik, baina asko ikasten dute batez ere beraien gandik. Berdinen arteko ikasketa hori da beraientzako oso esanguratsua gertatzen dena. Orduan, hor gakoa izango litzateke eta erronka polita da sortzea horrelako konfiantzazko eta zintzotasunean oinarritutako giro bat. Zergatik, gure burua, edo ikaslearen ikuspegia hartuta, gure burua nolabait vulnerable bihurtzen dugulako, beste bati erakutsita gure lana zein den, gure ideia zein den, dena delakoa zein den, eta posizio hori heltzen denean, benetan, besteak eskertu egiten du eta egiten dituen ekarpenak hori hobetzeko izaten dira. Bai, orduan, nire ustez, hor sortzen da benetako kritika, hau da, kritika eraikitzailea eta sormena benetan auspotu eta erraztu egiten duena. Bai, eta enuke gehiago luzatu nahi, así que Mikel, mesedez, hasi hizketan eta moztu. Jode, interesante zegoen asunto, Era bat ahoz, esan duzunarekin, bai, era bat. Bizka neuretik egiteko, eta gero sartuko nahi zigorez, pentsamentu, zehori baneukan eupe zati moduan, pentsamentu konvergentea, divergentea, eta bi elementuen ezin bestekotasuna zeo zer sortzeko, biena, ez batana soilik edo bestarena, bestarena bakarrik, ez, baina bien arteko lotura horrek, ez, sortzen duela, ez, aurrera begirako perspektiba horiek, ez. Batzenako, hezkuntza ari garela hitz egiten, ari daura da hezkuntza gizartearen zati dela, ez da. Eta nik uste du gizarte mota honetan bizi tokatu zaigun, edo gauden gizarte mota honetan bagarrela aktore, erabateo bestela esan da, radiografia txiki bat egiteko, desioa badago konsumora bideratuta, komunikazio badago iritzira bideratuta, eta ikasketa prozesuak kurrikulumetara daude lotuta. Claro, horri gehitzen balin badiozu, bagaudela mundu horra esango dut, inutilmente hiperaktibo batean, non gauzak egin egiten dugun, baina egite horren atzen ez dago inolako transformaziorik, ez da konsientziarik ere zer egiten ari garen. Baita, egitea berez bihurtu da leitmotifa, egitea bihurtu da helburu, eta ez egite horrek zer dakarkigun, zer on, zer desegoki, zer dana dalako. Pentsatzen dut, kontestu horretan gaur eguneko hezkuntza orokorrean hitz egin da, eta badaude solespen asko, zorionez, baina orokorrean hitz egin da, pentsatzen dut, eredu kastratzailea dela, hezkuntza.
Batez be, sormenen ikuspegia abordatzen baldin badugu. Dena planifikatuta, denak bide beretik edo antzekotik, denak aldi berean, irudimena, autonomia, norbere garapena, taldeko desarroioan kokatu beharrean ipintzea, uste dut eredu kastratzaile potente baten aurrean gaudela. Holako, Karo, berez, nik zertarako behar dut hezkuntzan sortzaile izatea, sortzailetasuna, zertarako behar dut. Legote, zoriontzu izateko pertsona moduan. Bainatzen du, sortzaile izate hori, sortzaile txip hori aktibatuta daukagunea, zoriontzuago garela. Norbere hobeto ezagutzen dugulako, eta gainera be, ametxeretan bizio gogoa ditugulako. Eta gainera be, ateratzen garelako gure zona konforretik, da beste esploratu egiten dugulako bizitzan. Esploratzen dugulako. Hori berez, bidaia apasionante bat da. Berez, lehenengo elementua zoriontzu izateko, dudabarik. Baina, hezkuntzan konkretuki, zertarako behar dut? Neure ustez, erabat iritzi partikular da, hezkuntza eraldatuko duten hezitzaileak hezteko. Eta hori zelan egingo dut? Gaur egun daukagun gizartearekiko begirada kritiko, autokritikoan eta konstientean oinarritutako ikasketa prozesu bat bultzatuz eta sustatu. Eta konstiente askotan dinoz, ematen dit, begira bizi garela ikusi beharrean. Eta oso diferentea da begiratzatea ikustea. Begiratzatea ikustera dagoen bidea, edo zubia, da konsientzia. Konsientziarena da. Eta pentsatzen dut, eremu konsientera gereman barko dituzkela, hainbat eta hainbat gauza egiten ditugunak, eta batean pasatu egiten zaizkigunak. Noski, hor galderan, batan aipatzen da, eta ero baiestapena bertan dator, ez da personalizazio izan daiteke aukera bat, ez da, dudabarik. Taldean sinesteko pertsona sinestu behar dut. Eta gainera be, eta igual kursia sonatuko du, baina egia esan berdin didanez, baina hezkuntza maitasun ekintza bada, kontestuan hartuta noski. Bada maitasun ekintza bat. Besteari ematen diosun hori da, eta hori pertsonatik pertsonara doa. Pertsonaren balioa 100% da. Ez da, segun zen mailatan, segun zen tokitan, ez. Instante bakoitzean, gure albokoaren balioa, balorea 100% da. Gure den moduan 100%. Eta nik uste dut hor, irakasleok bideidetza funtzioa egin ahalko genukela, ez da norabide horretan. Zen norabidetan, marko mentalen transformazioetan. Marko mentalak, gure pentsaerak, eta gure pentsaerek input askoa daukate, ez da? Gure pentsaera badira gure txikitako, esperientziak, bizitako kontestuak, ez da egiten gaur egun harremantzeko gaunerak, input asko daude gure marko mentala, eren estruktura antolatzen dituztenak, ez da? Batzuena oso zurruna da, zurrunegia, marko mentala horietatik kanpora ateratzea oso zaila egiten den, eta nire nuke gure marko mentalak hori baino laxoagoak izatea, ez da? Hori baino malguagoak izatea. Eta orduan, pentsatzen dute importantea dela nolakoa. Segundo base, gainera be, ari zei, bateriarik gabe geratzen ordenagailua. Hau da, zuzeneko kontua. Listo. Bai. Finean, ideak batzuk etortzen dizkigu pentsatuz, pentsatzen dute ideak datozkigu. Beste batzuk sentituz etortzen zaizkigu. Eta beste batzuk ekinez. Ekin bidez etortzen zaizkigu. Hezkuntza prozesu batek, edo hezkuntza testu inguru batek 3 elementu be kontuan hartu beharko lituzke. Eta edozein hezkuntza bideren emaitza potente izango da, ematen dugun urratzek inpaktu bat sortzen baldin badute norberarengan, pertsonarengan, individuarengan inpaktu bat sortzen baldin badute. Inpaktu horien bila joan bargara. Non bide hori egin aurretik eta bide hori egin ondoren, gauzak aldatu egin diren. Gauzak aldatu egiten diren. Eta gainera ebaluatu alduzun zer aldatu den, zen norabidea aldatu den, gutxi gora bera, danabe ebaluatu beharra ez dago, baina gutxi gora bera pentsat, ez da? Ondo zoazen, ez goazen, zer egin barko genuken, hobetzeko eta holakoan. Eta hortan, eta bukatzeko, oso importantea depatu zuen, pentsamentu divergente eta konvergentean arteko uztarketa hori, batak zein beste landu behar da. Batak eskainiko digulako imposibleetan arkatzeko aukera, eta besteak eskainiko digulako, esaten, bale, ederto, baina hemen ensoñazioetan bakarrik odeiak bizi dira, edo odeietan bizi diren, eta guk ez ditugu nahi olakorik, guk ekintzaia nahi ditugu.
ekintzaile izateko, gauzak antolatu egin behar dira, planifikatu egin behar dira, eta lan egin behar da. Dana ez da amets. Ametsik ez dago lanik gabe, atzerik gabe, eta plangintza, eta alegin potenterik gabe, ez? Hora, nirezo, bi pentsaera, bi hemisferio, bi ezaugarri horien arteko uztarketak, kriston potentziala daukada, ez? Eta hezkuntza sistemak edo hezkuntza eremu batek bentsat bi horiek zan artikulatu lortuko bagenu, uste dut aurrerapauso handiak emango genituzkela. Eta gainera usartzen naiz esaten, uezin, nik uste dut gaudela gauza bat, igual bakoitzak bere intuiziotik hartuta, gero eraman da papelera, ez, makinatxo bat ez da behidu gure artean, ez, lokago seguruz, ez, zenbat. Eta jo urte batzuetan, ez. Uste dut, benetan alegin konstiente bat egiten dela, gure inguruan dauden pertsonak, ikasle direnak, eta irakasle garenok, parametro hauetan ulertu, parametro hauek landu, eta bizkat eraldaketa prozesu sakonatan egitea, ez da? Horri impactua lortu eta marko mentalen transformazioetan saiatu eragiten, bai? Eta zeren truke? Lehen eta behin gure lanbidea ondo egiteren truke, bigarrena zoriontzu izateren truke, eta hirugarrena zer hobea nahi izatearen truke. Niretzako hori dana da sormena. Eta ni hemen isilduko naiz. Gai uste pasatu garela, kasi... Bueno, baina gustora egon geha zuen hausnarketak entzuten. Ni beinatek egon daiteke iluntzer arte, hemen, hor alkarrekin gauzak kontatzen eta lasai, gustora. Bai, gaiak ematen du. Gaiak ikusten da, bai, luzerako ematen duela. Bai, guzki. Bueno, hor, bai Mikel, bai Beñat, juntzate pixka bat, baita, txatean aipatu dan hainbat galdera, aipatu dian galdera horiei ere erantzuna ematen. Orduan, zazpirak izateko, 3 minutu falta zaizkigu, beste galderarik ez balen badaukegu, edo beste inorrek ez balen badauk hausnarketari partekatzeko, ni bai eskatuko nizuek, ez? Bukaerako, nola da, ingelesez esaten den bezala, home take mezutxo bat, igual labur, sormenaz eta pixka bat zuek dituzuen bestelako gogo eta hoietaz, azkeneko 2 minutu hauetan itxieratxo bat emateko. Bai, ados, Ainara, bai. Parkatu baina, torri zauntxe de repente gauza bat burura, eta igual esan gabe ez duke nahi pasatu, segundo bat. Igual, kontamentu konvergenta divergenten arteko horren formulazioa horrekoen irakoren oso interesante izitzaidan, ez da, egoera kaordiko bat. Non kaosa eta ordena bilduko duen, ez? Eta kaosa eta ordenaren arteko tensio kreatibo horrek sortuko dituen beste kontestu desberdin eta kualitatiboki diferentea diren horiek. Eta listo, parkatu, cierro paréntesis, listo. Hori, eske, torre zitu horrentxe eta uste dute, esan nahi nuen, beste barik, bai? Parkatu, baina tala, zuretzako txanda. Niretzako, gaur gurekin hemen egon direnek zerbait etxera eramar beharko balute da, niretzako azpimarratzea ez, sormena garrantzitsua dela, bizitzen ari garen une hontan are garrantzitsuago, momentu hontan oso garrantzitsua den gaitasun bat da, guztiok dugun gaitasun bat dela, bai, eta ariketa honik ere klasean egin izan dut, galdetu jendeari zuetako nortzuk zarete sortzaile eta oso jende gutxik altxatzen du eskua. Orduan, nik uste dut hori pixkat deseraikitzen joan behar garala eta hor ardura handia daukagula, ez? Orduan, gure egitekoa da modurik eraginkorrenak, bilatzea hori hezkuntzatik egiteko, ze ardura handia da, Mikelek esan duen bezala, eta gure egitekoa hori da. Etorkizunara ekitzen ari gara gure ikasleak eziz, eta gaina, eske, ez dakit nola esan, eske... Bai. Osea, egin beharreko ni oso komprometituta nago, ni oso kutsatuta nago sormenarekin, orduan naiz objektiboa. Eta gero, beste zerbait nukan guro, baina joan egin zait. Aber, Mikel, zuk zeo zer esan? Bai. Nik amaitzeko, ni poema bat irakurriko. Eta poema horrekin amaituko du nire
arratzaldeko saiotxo, ez. Eta poema horrela deitzen da, lo zaudela. Lo zaudela, zabaldu dizkizut begiak. Zure ametsak gerizpean irakurtzeko. Lo zaudela bezarkatu zaitut. Zure azaleko zauriak estaltzeko. Lo zaudela esan dizut belarrira, zizare bazara egiteko narraz. Zauri bazara, odola isurtzeko, baina txori bazara egiteko eraz. Lo zaudela zabaldu dizkizut begiak zure ametsetara iratzartzeko. Nik honekin amaitzen dut, gaurko saiotxoa. Ni naiz ausartuko ni ezer gaitzen, osake gozada, Mikel. Bueno, poema eder horrekin eta zuen gaurko hausnarketekin bukatzen dugu gaurko saioa. Bueno, hor txatean eskerrak emanaz ditugu entzuten egon dianetako batzuk. Gure aldetik ere, bueno, eskerrak eman Mikel eta Beñat eta Mikel, gaurko gonbidapena onartu duzuelako eta zuen hausnarketa gurean partekatzearren, benetan interesgarria izan da gaurko saioa eta bueno, uste dut ideia eta hausnarketa askorekin goatzela etxea. Eta bueno, bestetik, bueno, bihar izango dugun saiora gonbidatu nahi zaituztet, bueno, itxi baino lehen gaurko webinar hau, biharkoan Eneko Anton izango dugu gurean, arratsaldeko 6etan, betiko hitzorduarekin, ikasturte honetako azkeneko webinarra izango da. Orduan, bueno, bihar itxiera on bat emateko ikasturteari, gaur burbuinaz eta hemisferioez hitz egin dugu, bihar neurozientziaz hitz egingo dugu, eta, bueno, aste hontako hildoe jarraituz, bueno, berak Enekok ekarriko dizkigu neurozientzien inguruko azken ikerketen berri eta horiek hezkuntzan duten eraginaren inguruan hitz egingo digu. Orduan, bueno, besterik gabe, eskerrik asko bioi berriro ere, eta baita hor egontzareten guztioi, arratsalde on pasa eta hurren arte. Eskerrik asko danoi.